Yo llevaba muchos años ya con el tema del ciclismo aparte, ¿eh? Yo llevaba ya 8 años con la Casa del Café, 2 con la Casera, otros 2 con Neide y otro año en la Pitusa. Y bueno, llevaba muchísimos años fuera, pues llevaba en San Sebastián, llevaba equipos de Rentería, y entonces, bueno, surgió una necesidad donde verdaderamente ya me estaba cansando en hacer lo que es la campaña fuera, las promociones fuera y el llevar equipos, y donde a mí personalmente me apetecía ya sacar equipo y veía que la necesidad de sacar en Andoain, pues una escuela de ciclismo, ¿eh? Empezamos las conversaciones previas y ya para entonces, con el grupo por medio de Ausolan, José María Zubillaga y yo personalmente, ya teníamos una relación muy estrecha y organizamos lo que es la carrera Santa Cruces, de alevines, infantiles, benjamines. 5-6 urte lehenotik hasi ginen, Santa Cruceko festakin da, ni orduan garai hartan Andoaingo auzolaneko soziedade hortan sartuta geunden, eta Josu Luis Barberena garai hartan bizikletakin zerikusi handia zakan, eta bea mugitu, soziedadia mugitu zuen, Santa Cruz soziedadien festatako, Santa Cruzetako festatako mugitu zen, da guan etorri zen, a ber, zeo zer laguntzia bagendu no ez. Da, moldatu ginen, eta han sartu ginen ja moldatzen, festatan da, Josu Luisekin batian, 5-6 urte egin ginen. Guk, biharra bezala ikuste genuen, Andoain posible ere bagendula, eskola sortzeko, eta hortatik hasi ginen. Zeo ze piztu behar gendula, egin behar gendula, da hasiera batean, aurreneko pausua egin genuen, herri bezala anuntzioa iriki behar gendun herriai, eta eguneroko egunkaria baten jarri gendun bilera bat, Andoaingo herriko gurasoei dio mutil neskak zeunei iriki bat, bilera bat egiteko. Tuvimos unas cuantas reuniones y hasta que el día 12 del 11 del 84 ya se fundó oficialmente la escuela. Legalizatzeko, federazioa jun, akta notarialak iriki, eta claro, beti gertatzen da, diru behar gendun. Eta diru sortzeko, programatu gendun, orduan garai hartan, klasikoa nahiko ite zan, 24 orduko futbol sala egite ziren orduan, ingurutan, herritan. Eta pentsatu gendun, Andoainen frontoian, itia behar gendula 24 orduko futbol sala, eta halaxe organizatu gendun, 24 ordu futbol sala, eta haren ondoren ate gendun xoxako dirukin, pagatu ginen, tramite guztik, eta handik piztu ginen eta sortu genuen eskola. Pero gracias a la realización de las 24 horas de fútbol sala, cogimos un dinero verdaderamente que nos sirvieron para hacer las primeras camisetas, que en su día la famosa camiseta verde, naranja y blanca, que por cierto la diseñó José María Zubillaga, y a pagar, después hicimos los estatutos y para poder pagar en este caso a la notaría, la fundación, y se creó ya el CIF y todo ese tipo de cosas. Con ese dinero echamos a andar, ¿eh? Orain dela 24 urte sartu nintzen ziklismo eskolan, eta gauza izan zen, orain dela 25 urte ziklismo eskola sortu zanean, ba nik jubeniletan korritzen nun, Orbeako ekipoan, eta bukaera eman nionean, Barberen etorri zitzaidan, jendea behar zutela ziklismo eskolan lan egiteko, ze garai guztitan bezala, asko kostatzen zen jendea zerbaitetan lanean jartzea, eta orduan animatu nintzen. Eta hasieratik pixkanaka, ikusten joan ginean zein zan, ziklismo eskolak eman nahi zuen, nolabaiteko, gazteei ze eman nahi zien, ezta? Eta gazteei zer erakutsi nahi zien. Yo personalmente venía de equipos comerciales, bueno, ya de unos ejemplos, la Casa del Café, Pitusa, etcétera, etcétera. Y bueno, donde verdaderamente ya la reunión de padres y como escuela se decidió que no iba a haber ningún patrocinador, ¿eh? Andoain desde el año 84, los 25 años, no tenemos ningún tipo de patrocinadores oficial, ¿eh? Es decir, vamos con el nombre Andoain y gracias a muchas aportaciones de casas comerciales, que uno nos da 2 y otro nos da 4, otro nos da 5, bueno, pues seguimos subsistiendo. En su día implantamos un tema de cuotas, que fuimos, por cierto, los primeros a nivel de deporte, de ciclismo, y cuando hoy en día ya en el 2009 y eso está más que arraigado y subsistimos y subsisten todos de cuotas. Y bueno, ese fue el primer funcionamiento importante de la escuela, la fundación que tuvimos de, primero, no patrocinadores. Etxe publizitario handi bat aurkitu ezkeo, urte pare bateako ekipamentu guztia ematen dizu, baina gero, esaten badu ez duela aurrera jarraitu behar, ez daukazu ezer. Beraz hori hasieratik deskartatu genuen eta gure planteamendu izan zen, etxe txiki asko eukitzea. Ba, ni hasi nintzen 10 urte nituenen. Da, pena pixka daukat, ni hasi nintzen Andoaingo Txirrindulari Eskolan 2. urten. Da, orain pixka pentsatzen jarrita polita izango zen lehenengo urtetikan parte hartu ahal izatea, proiektu hontan, proiektu hau sortu zuten guztien artean, baina bueno. Etxen baita bi oso neuzkan, makina kilometro zikloturista modun indakok, oraindik iten nahi dienak bai. Eta bueno, esan bezala 2. urten apuntau nintzen. Orduan, bai naiz veteranotako bat, edo Andoaingo Txirrindulari Eskola hasiera hasieratikan, nola kuadrilla txiki bat ginen, eta hasiera garai hartako, ura pixkat ezagutu zuen horietakoa. 8 urterekin hasi nintzen Andoaingo Txirrindulari Eskolan, eta hasiera batean esan behar dut, txirrindularitza niretzako kirola baino gehiago joku bat izan zela, ez? Zergatik hasi nintzen ni txirrindularitzan? Batik bat esan dut, hasieratik asko gustatzen zitzaiten bizikletan ibiltzea, eta gero ere esan beharra dauket, familia nahiko eragina izan zuela, zeren eta, nere bi osabak, konpetitzen ibili ziren, bere gazte mailan edo, eta hauetako bat Jose da, Jose gerora, Andoaingo Txirrindulari Eskolaren ardura gehiena beak hartu du, eta hor egoteak ere, nei eragin zuzena, izan du nigan, ez?